sartu egin garaia, areto barrena. Egingo diogu, gaude amaika modu, hau da erdi baza jauna, eta hori da bere trauma garunean arazo, eta erdi paiazo, bidekin gobezatu, eta mekabuen da okiakuta, ukaldea garela, beren garden bezala, eta hor daude etxaiak, barakaldoko anaiak, kritikazat begira, zapaltuko begira, lujo izan daitekela, bentu jabarako zela, improvisa daitezke, gauzatzen pasarete. Ausartzen naiz baino ezin piztu mikrofonoa, orain direktiko dut ahoa, hemen daude Araba eta Nafarroa, baina badakizu bai, Bizkaia orain irabaziko du, truforelak eskuak airean, eta nahi bat duzue hau da hip-hop eskerraldea. Uzten badidazu nizartzen nahi barura, raperoak egurteko ordua heldu da, hauek ikusi eta datortik burura, zenbat degeneratu den euskal kultura. Zenbat degeneratu euskal kultura, hori esan da bai kaukazula arazoak anunak. Guk egina egindakua, bai, Barakaldokoan izandakoa eta rap akzioa egina euskal rap nazioan bizia. Ateratuko dugu hauek da egia, baizik eta begia egiteko realitatea. Hemen gaude bertsolariak eta raperoak parean, kalean, lanean, funtzio batean. Zer egingo dugu ba, piztu kalean dik, bilatrek nien rapearko du. Mesedez begiratu, begirunea saldu. Bai, horrela egiten nahi bat duzu, zer esango duzu, beitu bai, bera bai pizkat makarra, baino gutxienez badauka bizarra, eta zurea ze hostia ez jarri urduri, gutxienez 27 inurri. Jaspe ikusten dut, rapeatzen hasita, goiz ikusiko bertxotan, baixa eta indika, raperoak, bertsolariak, ze gauza polita, erosian duzutekea, euskitzirrita. Euskitzirrita gozatzeko, zenbait ale daukasko parizeko, lan egitean baizik, hemen gaude, bat nik aderatzen guztuk gauderi, gordetzeko promozioa egiteko gauzera, zenbat pausu aurrera emateko, daukagu ditugu fotoak egiten ditugu guk ere, dentro beraiek ere. Bere artista duzu zeure, baratika usteko modua, musika, hemen ikutsi barro ikusi gora, ikusten duzu bezala entzira mikrofona, hariko bizitza daukadanako, bata sorroronak, diunetako, antimin gabenak, bounty beats, Zurrodako bentili, bounty beats, Lupo beatbox, zentzunaritek, arelotan, Lupo, Hola,
eta batriu gestu banatuko edozein eklatxo argia defenditzeko Euko geita batriu gestu banatuko edozein eklatxo argia defenditzeko Egia defenditzeko Nire lagoitza zuentzat Haientzat borrokala nire bentzat Nire bihotza izarra Herriaren sugarra Bizten duzuenentzat Bizten duzuenentzat Aitor